Gazteen parte hartzea ez omen da oso handia. Jaiogea eta ezigea eta azigea oso komodo. Denetatik, baina denetatik alegia oporretak gumea, bizio guztik eukitu txikitatik musika askoa gumea, kirolatia gumea, aktibidadiat eta hoi lehen garai baten ikpensala ezan. Orduan, nik uste zentzu horretan, nola dena emanda jaso duguk, ez zigala oso komodo. Eta orduan, zertako hasiko beha, zerbait egiten, zertako hasiko beha burukan, zerbait alde, dena baldin badukago, dena pixkat ikusten espiritu horrekin jaio beha da. Kasu honetan goen gehiagetan, botoa ematea buruz. Nik beti pentsatzen dut, eta horrekin super segurua, botoa ematea, dozein hauteskundetan, izan barko lukela derrigorrezkoa, obligatorio. Eta botoa ematea zenei multa. Ja nahi zain esaten, aktibatu, implikatu, inau, bestea, interesatu, ez. Ja nahi esaten, 4 urtez behin, hartu 5 minutu eta papera hau hemen sartzea. Eta badago jendea, hoi ere, itez du. Eta beste aldatik esaten dugu, sareen aroan bizi gehala, eta dena oso aldakorra eta mugikorra dela. Hemen badira aurka o harriura agertzen dutera kontsulta honekin. Zen jokabide izango zenuke zuk komentario ezkorren aurrean? Kontrako jarrerak adierazten dituzten horiek erakusten egina beldurra, nire ustez. Beldurraz, jode, hau dena junda botoa ematen dute, eta deskuiduen hemen ere hasteman maia martxan, eta zerbait potoloa etortzen bali bada, hostia, nahi ez deunak igual, denen kanpo galitzen gara. Orduan, nire sensazioa da, kontrako jarrera eta boikota eta adierazten duten horiek atzean berez dagoatena beldur bat. Aholkurik ematekotan, ze aholku emango zen jugean onde horoi, ozte esan, o? Gaur egun, ez duk esan ez du, sare garaian bizigea, deno daukagu WhatsAppa, asko daukagu Twitterra, eta gaur egun ja, telebistan ere lan nahi eta audientzietan ikusi besteik ez dago, ja, jendeki, eski ikuso, telebistarik ez du konsumitzen informatzeko notizi lehen piloteginan zai, sareko behatzi noiz iritsiko notizi ikusteko, eta hau egiak gaur interesatzen nahi gaur egun. Zatik, dena dago, enteratu nahi duenak denataz ateratzeko aukera dauka. Orduan, nire aholkua da, zentzu hortan, ez gaitezen goga ekarri izan. Zen nik, personalki, eta guk tolosan eukigun esperientzian, pixka sensazio duka. Ba hori, nire koariako batxapen, beti, teieria. Hau, larumaten hau, eta ema firma, eta ikusi argazki hau, eta bideoa, konpartitu, zabaldu, eta nire sensazio hori egazan, jo. Orduan, gaur egun, jendea zerbait eta zenteatzea, oso bexak. WhatsApp mezu bat, motxa. Nire aholkua beti da, motxa. Dena lagun. Kataluniako egoerak zein iritzi sortzea zure gana? Kataluniako egoera inaiz bizitzen sekulako pasioari. Irutzen zait historia, guantxea igala zuzenen historiako liburutan idatzea mona bizitzen. Irutzen zait gaina inbidia galanta diot. Kataluniako prozesuai, ze hemen beste karga batzuk eta dauzkago tamalez, baina nahi dut zait gu ez gaudela prest, haiek egiten nahi diana, haiek egiten nahi dian bezala egiten. Hain modu, netzako garbian, paketsua batez ere, ze hemen askoz ere odolberoa hogea, historiak ere hori utzi dugulako, baina irutzen zait katalanak eta prozesuaren independentismoaren alde daudenak, aidiala lan impekable egiten.